Gabon deizuela Gipuzkoako 10 emakume baserritarretik bakarra dabil modu profesionalean. Gipuzkoako emakume baserritarren errealitatea aztertu du Ene sindikatuak eta ondorio oso adierazgarriak aurkeztu ditu gaur emakume baserritarren elkartearekin batera. Baserriko lanorduak ere neurtu dituzte. Emakume baserritar profesionalak astean 51 ordu egiten ditu lan. Baina soldata baserritik kanpo irabazten dutenek ere, gero lan egiten dute baserrian eta guztira, astean 50 ordu egiten dituzte lan. 37 ordu kanpoko lanetan eta 13 ordu baserrian. Areago, erretiratuta dauden emakumek ere jarraitzen dute baserrian beharrean, eta hoiek astean 16 ordu egiten dituzte. Ustiategietako titulartasunari dagokionez, 10 emakumetik 6 daukate baserriaren titulartasuna, baina horrek ez du errealitatea islatzen. Esan bezala, 10etik emakume bakarra ari baita profesionalki lanean baserrian. Datuok eskuan izanik, administrazioari eskatu diote emakume baserritarrek ekonomikoki eta sozialki egiten duten lana aitortzeko eta neurriak hartzeko. Bestalde, bat egin dute martxoaren 8irako deitutako greba feministarekin eta egun horretan planto egiteko dei egin diete sektoreko emakumeei. Emakumen borrokak protagonismo berezia izango dute bihar martxoaren 3an Gasteizko gertakarien 52. urtemugaren harira antolatu diren omenaldietan eta mobilizazioetan. Sindikatuek kutsu berezia eman nahi diete aurtengo mobilizazioei eta herri mugimendu eta eragile sozialekin partekatu nahi dute egun horretako protagonismoa. Martxoak 3 elkarteak ere 52. urtemugarako planteatutako ardatzen artean kokatu du emakumen borroka. Ardatza emakumeen borrokarena izango da. Bat egin nahi dugu martxoak 8an egin den greba deialdi feministarekin. Izan ere, emakumeen paperagatik izan ez balitz 1976ko borroka hauetan, greba horrek ez zeukan indarra izango. Horregatik, haien borroka, gure borroka ere badelako eta salatzeko arrazoiak ez zaizkigulako falta, martxoak 3 honetan emakumeek paper nabarmena izango dute. Bilboko portuan Portsmoutherako ferria hartu nahi duten migratzaien kanpalekua hustu dute Espainiako polizia eta Bilboko portu agintaritzak. Poliziaren hainbat furgoi agertu dira eta kanpalekuan zeuden gazteak identifikatzen hasi dira, izen abizenak galdetu eta pasaporteak eskatu dizkiete. Bertan dauden ongi etorri errefuxiatuak plataformako kideek salatu dutenez, gutxienez 4 dira Bilboko migrazio bulegora eraman dituztenak. Bilboko portuko agintaritzako beharginek migratzaiek dituzten ondasun guztiak hartu dituzte eta ondea makinak erabilita kanpadendak ere kendu dizkiete. Bestalde, Europako Kontseiluak zenbait politikariren iruzkin xenofobo eta arrazistak kritikatu ditu. Tartean, Javier Maroto Gasteizko alkateoi eta egungo PPren politika sozialeko idazkariordea eta Xavier García Albiol Kataluniako PPko buruarenak. Kaleratu berri duten txostenean, Kontseiluak salatu du Marotok Gasteizko alkate zela, argeliar eta marrokiarrek gizarte laguntzak jasotzeko eskatzen dutela egoiliar izatea adierazi izana. Que vienen exclusivamente porque les han dicho aquí se puede vivir de las ayudas sociales y eso a mí en sí mismo me parece fraude. Albioli dagokionez, pobrezia, langabezia eta segurtasun falta migratzaien etorrerarekin eta islamiar terrorismoarekin lotu izana gaitzetsi du. Gainera, Europako Kontseiluak Espainiako estatuari galdegin dio zigor ditzala halako jarrerak dituzten kargu publikodunak. Concepción Espejel magistratuak jarraituko du erabakiak hartzen Altsasuko gazteen auzian. Bera da 2017ko ekainetik kasua daraman lehen sekzioko presidentea eta hainbat erabaki hartu ditu ordutik, sekzio horretako epaimai batek epaituko ditu. Horixe argudiatu du Auzitegi Nazionaleko zigor salak Espejel auzitik kanporatzeko 8 gazteen defentsek eginiko eskaeraren aurrean. Alegia, lehenago galdegin behar zutela hori, sumario geratu zenean sekzio horren eskuetan. Defentsek azpimarratu dute Guardia Zibileko koronel batekin ezkonduta dagoela Espejel eta beraz, agerikoa dela epaiak lotura psikologiko eta afektibo sendoak dituela haren bikotekideak kide den erakundearekin. Bestetik, gogoratu dute Guardia Zibilaren meritu ordenaren domina eman ziola Espainiako Barne Ministerioak Espejeli. ¿Cuántos millones y millones han saqueado y derrochado durante tantos años tantos miembros de la familia real
Luego los psicópatas que nos gobiernan dicen que no hay dinero para derechos de primera necesidad, pero tienen los años contados. Se acerca la República Popular. Está la historia de Juan Carlos el Bobón que quieren ocultar. Itzoiek garesti ordaintzen direla argi utzi nahi du Espainiako estatuak terrorismoa goraipatzeagatik eta Espainiako erregearen ohorea iraintzeagatik epaitu eta zigortu dute Pablo Hasél rap kantaria Auzitegi Nazionalean. Gaur eman dute epaiaren berri. Espetxera sartu beharko du 2 urte eta egun bateko zigorra betetzera. Eusko Jaurlaritzak mozal legea aplikatuko die atzoko ertzainen legebiltzarreko protesta deitu zutenei. Estefania Beltrán de Heredia segurtasun sailburuak egin du iragarpena gaur goizean legebiltzarrean egin den osoko bilkuran. Haren esanetan ertzainen jarrera tolera ezina, salagarria eta zigortzeko modukoa izan zen. 200 ertzain baino gehiagok protesta egin zuten legebiltzarraren aurrean. Oihu eta kexu artean egin zieten harrera Iñigo Urkullu lehendakariari eta segurtasun sailburuari, eta azken horren dimisioa eskatu zuten. Ertzainek lan baldintzak hobetzeko eskatu zioten Jaurlaritzari, eta presio neurri gisa martxoaren 12tik 19 osasun bajak hartzeko kanpaina bat bultzatzeko mehatxua egin zuten. Neurriak Atletik eta Marsellako Olimpik gizonezkoen futbol taldeen arteko partidaren segurtasun neurriei eragingo lieke. Donostiako Antigua auzoko topoaren igarobidearen aurka protesta egin zuten atzo Ilunabarrean 250 lagun inguruk. Elkarretaratzea egin zuten lanen aurka, ez baitute uste beharrezkoa denik hirian halako azpiegitura bat egitea. Donostiako autobus zerbitzua hobetzea proposatzen dute, besteak beste, garraio publikoa hobetu eta bultzatzeko. Satorralaiakoek azaldu dutenez, unibertsitatean ere zabaldu da mugimendua eta ikasle taldeak ere bildu dira protestara. Obrak gelditzeko eskatzeaz gain, mobilizazioei eusteko deia egin zuten eta datozen egunetarako ere protesta gehiago iragarri zituzten. Kulturari dagokionez, dantzan oinarritutako sormenlan berria ikusteko aukera izango da gaur Barainaingo auditorioan. Urteen dantza izeneko antzezlanak giza eskubideen inguruan gogoeta bultzatzea du helburu. Izan ere, adintarte ezberdinetako herritarrek tailerren bidez prestatu eta taularatuko dute bestelako ikuskizun hau. Con sus intereses, con sus necesidades y de alguna manera te hace empatizar con ellos. Galdetzerik bai zerek ekar zaitun, ergoion honetara? Alfredo Ortiz zuen, Diputazioko komisarioa. Kontu bat ikertzen ari naiz. Nola heldu naiteke errementeriara? Garbitokira heltzean hartu egizu, ezkerretara don bidea. Gero segi errekari, basoan ondotik. Baina asti ibili. Gertante agua bizi. Eta ostiralarekin zine estreinaldiak. Errementari Paul Urquijoren lehenengo film luzea iritsi da zinema aretoetara. Sitgeseko zine jaialdian eman zuten aurrenekoz, eta Donostiako beldurrezko astean izan zen ondoren. Hain zuzen ere, ikuslen saria jaso zuen filmak bertan. Patxi Errementariaren ipuinean oinarrituta dago filma, eta Candido Uranga, Uma Bracaglia, Eneko Sagardoi eta Ramon Agirre ditu protagonista. Eta musika hitzordu berezi bat ere egongo da bihar Donostiako Doka aretoan. 14 urte, 4 disko eta 200 kontzertu inguruko ibilbidea osatuta, 80 taldeak agur esango die 8etatik aurrera zaletuei. 2 ordu inguruko errepertorioa prestatu dute, eta gaur egongo taldekidez gain, urteotan bide lagun izan dituzten musikariak ere ondoan izango dituzte. Berezia eta hunkigarria izango dela iragarri du Iker Lauroba taldearen sortzaile eta abeslariak. Halakoak izaten ari baitira, amaiera iragarri zutenetik honako asteak ere. Bizi zaitez